Eguerdi on denoi eta mila esker jarraitzeagatik hemen, kafearen ondoren ere, eta ez gelditzeagatik hor kakahuetea jaten eta anakardoak eta bazegon eskaintza. Hemen ere badugu Jakinak eta Martin Ugalde Foroak antolatutako jardunaldi honen barruan, bigarren partea edo tokatu zaigu, mahai inguruarena. Eta dakizuenez, Elkar eta Siadeko ikerketa etxeak egindako euskal kultur kontsumoari buruzko inkestaren datuak dira jardunaldi honen abiapuntua edo, bi galderarekin zenbat gara eta nondik jo, eta gure asmoa orain mahai inguru honetan da nondik jo horretara pixkat, apoioa, nondik jo horretara jartzea. Lehen, Josu Amezagak oso aurkezpen ederra egin du, eta orain nik inor ez tulka entzuten baldin badut, kezka sartuko zait, esan du oso egoera ahulean dagoela euskal kultura eta ez du batek akatu dezakela jendea, beraz, ikusten baduzue, kontuz ibili. Bildu dugu lau pertsona hemen, lehen lerrotik ezagutzen dutena, kultura, kulturgintza euskeraz, ongi, ez hobeki ezagutzen dutenak. Eta zenbat gara, mahai gaine, alde hontan, lau izango dira hizketan, Gorka Arrese, Susa argitaletxean 28 urte, esan dute lehen, 28 urtez editore aritu dena, baita ere kultur kazetari izandakoa, Josean Muñoz, eskuinetara, Eusko Jaurlaritzako Gazteria, Kirola eta Kultura sailburu ordea, hiru horiek ez, hiruak gaizki. Hiruak bakarrik. Kultura bakarrik. Bai, ez, kultura bakarrik. Lehen beti esaten nuen kultura sailburu ordea, eta esaten zidaten nahi besteak ere bai, eta orain. Eta Olatz Osa Elkar argitaletxeetako arduraduna, eta Arantxa Iturbe, Euskadi Irratiko Arratsean kultur irratsaioko gidaria eta baita idazlea ere. Hor ez dut hanka sartu. Oraingoz ados. Ba. Abiatuko dugu, nondik jo horretarantz, baina bai abiatu nahi dugula pixkate idea da, abiatzea datuen bilketa horretatik, eta galdetu nahi nizuekena da, mundu guztiak esan du, datuak badirela berriak, baina sorpresaz inor gutxi harrapatu duela. Lehenik eta behin jakin nahi nuke, Olatzi galdetuta, Elkar argitaletxeak orain egin du ikerketa hau, ez? Zergatik egin du ikerketa hau, eta zergatik orain ere, ez? Orain dela 2 urte izan zitekeen, edo hurrengo urtean, ez dakit hor, badagon, motiboren bat, edo motivazio bereziren bat. Hemen ikusten ditudan eragile askok bezala, bakoitzak bere etxean bere jardunari lotutako datuak mugitzen ditugu. Badakigu, argitaletxetan badakigu zer eta zenbat ekoiztzen dugun, zenbat jartzen dugun, merkatuan, zenbat etortzen den merkatutik bueltan, zenbat saltzen den. Era hortako datuak eguneroko jardunean mugitzen ditugu, baina datu horien atzean dagoen soziologia, konportamentua, ez genuen ezagutzen datuetan. Ezagutzen genuen, bakoitzak bere intuizioz edo bere ustetan oinarrituta egiten genituen irakurketak, aurreiritzietan oinarrituta ere bai askotan, eta iruditzen zitzaigun beharrezkoa zela hori datuetara ekartzea. Neurri handi batean eta galderari erantzunez, egoerak ere pixka bat behartuta, ez da? Nik uste dut Josuk oso ondo azaldu duela, eta denok gaudela eta gatozela bat, egoera konplikatua da merkatu ikuspegitik, beste arlo batzutaz hitz egingo bagenu, sorkuntza gaitasunei buruz eta abar, behar bada beste irakurketa batzuk egin daitezke, baina merkatu ikuspegitik nik uste dut denok bat gatozela merkatua estutzen ari dela, txikitzen ari dela, eta gauzak konplikatuak, daudela. Eta, horrelako egoera batean, analisiak egiteko zenbat eta datu gehiago egin, eduki, orduan eta zorrotzago eta zehatzago egin ahal izango dituzu analisiak eta azterketak, eta neurri handi batean, horrek bultzatuta erabaki genuen 2016an, Gipuzkoako Foru Aldundiak emandako laguntza bati esker, ikerketa hau Siadekoren eskutik, abian jartzea, ez da? Edozein kasutan momentuko argazkia ematen du, hor interesanteena litzateke, Eta zergatik ez hemendik 2 urtera edo 3 urtera ere errepikatu, ez da? Josuk aipatu duen testeo jarrai horren, ez? Nik uste dut egoerak behartuko gaitula edo eskertuko dugula behintzat, maiztasun jakin batekin datuak izaten, ikusteko zein dan eboluzioa, zein izaten ari den eboluzioa, eta bitartean hartuko ditugun edo hartuko ez ditugun neurri edo martxan jarriko ditugun proiektuek ere, ze ematen duten, ez? Eta, bueno, testuinguru hortan erabaki genuen. Elkar eta Siadekoren ikerketa atera eta handik aste batzutara soziometroa kulturari buruz. Datu gutxi izatetik bat batean, ez, bi ikerketa datuz beteetako izatera pasa gara oso denbora gutxian, bi letter jaso nituen oso denbora gutxian horren bertsio soziologikoa. Eusko Jaurlaritzaren ikerketa horretan, hizkuntzari buruzko hainbat galdera badaude, euskerazko liburua kontsumitzen dituzu, ez, holakoak, baina ez da akaso hizkuntzaren vektorean oinarritutako ikerketa bat, ez? Holakoen falta edo sumatu da kultura sailean orain arte, edo eta baita ere jakin nahi nuke, hizkuntzaren vektorean oinarritutako Elkar eta Siadekoren ikerketa honen emaitzak ikustean edo, ze hots egon den kultura sailean, zein izan den erreakzioa, ze sorpresa harrapatu zaituzten. Ez, <clears throat> nik uste dut inor ez duela sorpresa hartu, nik uste dut, hori, alde batetik intuizioz jendea bazekien, eta gero datuak egon ere bazeuden. Ez bakarrik soziometroarena, euskal kulturaren euskal behatokiak urteak daramatza analisiak eta azterketak egiten, <clears throat> behar bada lotuena, importanteena izan liteke kultur ohituren ingurukoa, nahiko, bueno, osoa da, nahiko konpletoa da, eta aurten egingo da beste saio bat 10 urteren buruan, eta aurten egingo da Euskal Herri guztian. Hor hizkuntzaren parametroa aztertzen da, baino, ikerketa honek hor parametro hortan jartzen du ardatz nagusia. Nik uste dut hori izan dela ekarpen handiena, ez? Ikuspegi hori zehatzearena. Beste ikerketetan badago ikuspegi hori, baino ez du hain fokalizatua eman, Esklusiboa, eta ez, behar bada horrek, fokalizatze horrek ekarri du eragin handiagoa edo inpaktu handiagoa, bueno, gauza batzuetaz konturatzeko. Baina datuak alderatzen baditugu, orain 10 urteko ze horrekin, inkesta horrekin, konparatzen badugu baita ere, orain soziometroak atera duenarekin, eta gero tartean egin diran ikerketa guztiekin, esate baterako, kultur ohituren ingurukoa oso importante iruditzen zitzaigun, ze kultura aldaketa izugarria gertatzen ari da, eta ez da egin ahal izan 5 urtetan egiteko asmoa zegoen, baina 10 urtetara etorri da, baina bitartean panelak egin dira. Panela da, 400 laguneko talde finko bat, eta horiei segimentu bat egitearena, beraz datuak ez gaituzte harritu, ez? Baina egia da, kezka sortzen dutela, eta egia da oso importantea dela edozein gauza egiteko orduan ezagutza politikak behar dirala hasieran. Orduan, orain ikusi behar duguna, eta, behatokiko jendearekin eta egia ikusten nola, hitz egin genezakeen elkarrekin, horrelako, ikerketa baten jarraipena ikusi ahal izateko nola txertatu egiten dira beste ikerketa guztien artean. Ez da, osea, esaten dizut, beste ikerketa asko daude, beraz datuak ez dira alde horretatik oso harrigarriak gertatu. Ez dakit ze emango duten hurrengo urtetan, ze aldaketa bete-betean gaude, eta nik uste dut honen bentajaetako bat dala, oso ondo uztartzen dala enkuesta soziolinguistikoarekin. Orain urte bete edo pare bat urte aurkeztu zan, nik uste dut horrek ematen zuela oso garbi, lehen Josuk esplikatu du, baina oso garbi ematen zuela euskaldunaren, soslai berria, nolabait, nahiko, sakona zan, oso sakona zan ikerketa hori, eta behar bada garai hartan ez zian atera, handik ez zian erakarri o eratorri, soslai horrek dakartzan aldaketak nun gauden momentu hontan eta horrek ze ondorio dakartzan. Eta honek nik uste dut, ekartzen duela nolabait inkesta soziolinguistikoa kulturaren, esparrura baita ere, eta ikusten duela nola oso lotuta dauden, kulturaren inguruko, ahaleginak eta hizkuntzaren, ingurukoak, eta nola datuak oso ondo josten diran bata bestearekin, ez? Onerako eta txarrerako. Zuek, Gorka, Arantxa, harritu ez zaituzten gauza guztien artean, zer da harrigarrien egin zaizuena? Gorka, zuk, sorpresaz pentsatzen dut ez zenuela hartuko ere, ez? Ez, nik zenbakietan eta ez daukat, konfiantza handirik edo ez dut izaten, ez? Abstrakzio batzuk izaten dira, nahiz eta datu askoren, batuketak eta baina pixka bat, orokorkeri bat, egiten dute. Asko balio diguna, jakiteko nun eta non gauden, baina nik errex egiten dut, ikusi paisajea, ez? Ni azkeneko 10 urtetan, 12 urtetan, 15 urtetan, liburu denda batian sartuta ikusten ditut zenbat euskerazko liburu dauden eta non dauden, eta zenbat espainolezko liburu dauden, edo frantsesez, ba, iparraldea joan ezkero, ez? Baina berdin, ez, irratia jartzen dudanean, ba, joder, dialaren moitze batez, pues, konturatzen zea, zein dan gure paisajea, ez? Ba, da hutsaren hurrengoa, ez? Eta telebistekin gertatzen zaigu, eta gauza guztiekin gertatzen zaigu. Nik kioskara joaten naizenean, orain danak berriako arpidunak direnez, eta inork erosten ez duenez kioskoan, ba, nik batzutan problema ditut nere berria erosteko, ez? Eta gure hasierako asmoen artean zan, ba, kioskoetara joandakoan, han egon zedien euskarazko egunkaria, baina pues, gauza batzuengatik eta beste batzuengatik, presentzia gutxi dauka, ez bakarrik bakarra delako, baizik eta beste irisgarritasun modu batzuek hobesten joan gealako pixkanaka. Eta horrek danak gure paisaje osoa, ba, lehen txikia bazen, ba, guk geuk gutxiagotu dugu, Eta orduan, zenbaki hauek ikusita, sorpresak hartzen dira, ez dira hartzen gauza batzutan, bai, eta polita dira, ez? Zenbakia beti da oso polita, ez? Ematen du infaliblea dala, ez? 40.000. Jo, espektakularra, ze zenbaki polita, txarragatik edo onagatik, ez? Baina, bueno, nik deskonfiantza handia daukat, ze neri benetan gero ez diate esaten, ez? Ba, nolakoa dan alfabetatze maila jendearena, nola alfabetatuta, ze hizkuntzetan alfabetatuta gauden guztiok, paisajea zein nolakoa dan, ekosistemaren hegemonia nor markatzen duen, diglosia aplastantearen arazoa, alegia, gudu zelai hori, ba, oso galdua ikusten dut. Eta orduan, ba, numerotan horiek gauza guztiak ez dira ikusten, baina politak dira, ikusteko, ez? Ez? Ba, radiografia txiki batean bezala, ez? Ematen du, jo, zure pentsamentua jasotzen ditula, birika baten, radiografia izpi horiekin, ez? Zenbaki modu horrekin, pues badakigula nor garen, eta, a ber, nik uste dut zenbakiak gainera asko engainatzen digutela, eta gure ekosistema oraindikan ere zenbakiak erakusten digutena baino bastante okerragoa da, hola, oso kontaminatua gaude, eta baina, bueno, zer egingo dugu pixka bat horri buruz, nik gauzak oso gaizki ikusten ditut. Numeroetan agertzen direnak, baina bastante okerrago. Bueno, ikusten dira, gauza gaizki, segun ze parametrotan eta ze frekuentzietatik hizketan ari zean, merkatu aldetik hizketan ari baldin bazea, produktuei buruz hizketan ari baldin bazea, nik uste dut realidadea, igual zu apokaliptiko alaia zinen, ez da? Uste dut realidadea ikaragarri ederra dala. Oso gutxi gea. Ez gaitu inork engainatu, ba genekin oso gutxi ginela. Badakigu oso gutxi geala. Baina talentu ikaragarria daukagu herri hontan. Guk egunero gure lanean hori frogatzeko suertea daukagu, aukera daukagu. Gertatzen da dena zenbakiz neurtu beharreko gizarte bat sortu deula. Gizartearen estamentu guztietan asko eta gutxirekin neurtzen dugu dena, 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 dena. Eta horren arabera aukeratzen ditugu bide batzuk edo aukeratzen ditugu beste bide batzuk. Denok nahi ditugu jarraitzaile asko, denok nahi ditugu konplize asko, denok nahi dugu denek maitatzea. Ta nere lankide eta hala ere lagun eta konplize batek esaten duen bezala, ari egiten gizarte bat, denoi purea ematekoa, eta ahaztu zaigu denoi menestra on batek zenbat balio dun. Nahiz menestra oso gutxitan jan, oso gauza ederra da eta uste dut mantendu beharrekoa dela. Ulertzen den merkatu ikuspegi batetik eta negozioa daukan, jendearen ikuspegitik, ba ez dakit oso irakurketa erromantikoa izatea. Eta are gehiago, kasu hontan nik adibidez daukaten lanpostu privilegiatua, kontuan eduki ezkeo, eta seguru zuetako askok daukazuena kontuan eduki ezkeo, ez? Hori ulertzen dut, baina uste dut, Josuren irakurketan adibidez, irten ni naiz ordu erdia, impresioa neukan autopsia gela beldurgarri eta hotz batean neola, dena zenbakiak non, zenbat, a ber, jendeak oso gutxi irakurtzen du, euskeraz oso gutxi, eta euskaldunek gainera erderaz irakurtzen dute. Ze irakurtzen dute da inporta zaitena? Neri hori inporta zait, ze irakurtzen duten, zergatik irakurtzen duten, guduzelaia aipatu duzu Gorka. Hau ez da guduzelai bat, egin dezagun ohe bat larrutan amoranteak egiteko. Osea, hitz egin dezagun emozioez, hitz egin dezagun erraietatik ateratzen zaigun beste zerbaitez. Ze argi dagoena da, eta hemen sortzaileen aldeko defentsa bat ingo dut, ez hainbeste eragileena edo Egitura, makroegitura hontan lanean eta indarra puzten ari den hainbeste jenderena, eta horiek importanteak dira. Sortzailea zeren bila abiatzen da sortzeako orduan? Nik ez dakit oso ondo erantzun hau oraindik, ez da diruagatik? Ez da diruagatik. Ez, argi. Ez da famagatik. Izan liteke gure vanidade txikiak, bueno, pixka puzteko eta horrek ematen du egun bateko poxa, ez? Vanidade, zera, baina zertakoa, herri honetan beldurtu nau asko, zuk heldu, eh? Bai. Hasten maiz. Beldurtu nau asko Josuk aipatu duenen euskaldun berriena eta potentzialidadea euskaldun berriena. Ikusten, hasita gaude. Ja badia urte asko, ez, orain dela 30 urte esaten zitzaien euskal idazleei erresago idazteko kontua. Nola erresago? Noiz galdu dugu zailtasunak, aurrez aurre eta gogoz ezagutzeko eta tratatzeko gogoa? Nun galdu gea? Nun galdu zaigu? Zergatik betu gauzak erresago? Ez, ba, egin ditzagun zailago ez gea askoz gehiago izango. Osea, sortzailea libre utzi behar dugu. Eske, imajinatzen du derrepente orain, hemen dauden idazleak etxean jarri eta esan, bai, esaldi labur laburrak egin behar ditut, euskaldun berria da nire irakurle potentziala, claro, hori zuek pentsatu behar duzue. Merkatuan zaudete, behar bada gobernutik pentsatu beharko duzue baina badago beste sektore bat, eta niretzat importantea, eta importanteena eta da sortzaileana. Sortzaileak ez du ezertako balio hartzaileik ez baldin bauka. Osea, esaten joan, nun galdu dugu hartzailea? Hartzailea beti izan da, txikia, gutxi, beti izan da. Orain ezin gea hasi, oh, gutxi gea, ez. Beti izan da oso gauza minoritarioa. Beti izan da oso gauza minoritarioa. Eta minoritario horrek badu bere alde ona. Eta bere irratian saiatzen gea askotan, ardurak dauzkaten pertsonekin hortaz hizketan. Eta berriro esango dut, badakit oso ikuspegi romantikoa dala. Ba, txikiak gea, gutxi gea, eta guk iten deuna gurean bakarrik aurki liteke. Oh, gurean bakarrik, eske besteek ez dute gutaz hitz egiten, ez dezatela hitz egin. Ez dezatela hitz egin, gu baukagu plus bat, guk hitz egin genezake. Gaina ematen du berriz egin naizela barrera bat jartzen, guk hitz egin genezake beste batzuei buruz. Baina gure txikitasun hori da gure harro eoteko puntua. A ber. Claro, utzi diazue eta, claro. Ondo dagoela esan da, ez? Bai. Baina, demagun azkeneko 15 urteak eta hala nik pentsatzen dut, 15 urteak izan dira gure kulturaren onenak, inoizko onenak, eh? Inoizko libururik onenak, diskoak, antzerkiak, filmak ikusi ditugu, ez? Eta horrekin asko gozatzen ari gea, eta gure txikitasunaren ederra oso ondo dago. Baina sortzaile guztiak izugarrizko prekariedadean bizi dira. Bai, ados. Izugarria ez, hurrengoa, ez? Bai. Eta orduan, txikitasuna, ez dugu famagatik egingo, arrakasta, eta ez dakit, gauza guztiek horiek egiak dira, baina prekariedadea ere bai. Eta prekariedade horri inoiz ez diogu zenbakirik jarriko, nahiko, ez? Erizainak, lan duin bat eginda, soldata bat jasotzen du irakasle batek bezala, jasotzen du, ez esango dizut, ez, nere herriko administrazioko langileak. Baina eske, sortzaileak, ez, bere txikitasunean, eta bere edertasunean, eta txiki, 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 hola hitz egiten hasten geranean, nik uste dut, kalte oso handi bat egiten diogula gure kulturari, ez? Mintzatzen gera zenbaki batzuk atera ditugula, zenbaki batzuk atera zaizkigula, kezkagarriak, ez? Gure merkatua, kaltetzen ari delakoan, zer esan behar dugu sortzaileei buruz, eh? Nolakoak diran euren baldintzak, egunerokoak ez ezik, inbertsioetakoak, zenbat diru inbertsitzen ditu, Ez dira aldatu datuak datu. Osea, sortzaileen egoera ez da aldatu. Sortzaileen daturik ez dago. Ez da egin nahi bazpare. Ze, bazpare. Intsurrekzioa erabatekoa izan baino lehen sartuko naiz tartean, bestela. Bueno, nik ez dakit, hemen uste dut planteatzen ari dela, merkatua versus sorkuntza, ez? Uste dut ekosistemaren barruan, guztia dala garrantzitsu eta guztia hartu behar dela kontuan, ez? Gauza batek ez du bestea kentzen. Nik, aspektu, bueno, Arantxak aipatu dituen gauza askokin, hau da, sorkuntza eta sortzailea babestearekin, orain, Gorkak esan duen bezala, ados nago, guztiz ados nago. Ez daukat inolako kontrakotasunik, eske iruditzen zait gainera realidade bat marraztu dutela, Eta realitate horri, bueno, gustatuko litzaiguke aukera izatea, merkatua izatea, realitate horri erantzun ahal izateko. Beraz, nik besteat ez dut bizi gauza bat bestearen kontrako moduan, ez da? Uste dut ekosistema guztia dala, kontuan hartu behar duguna, eta bueno, gero sartuko gera aurrerago, ez da? Baina bueno, kultur politika eraginkorrak eskatzen ditugunean, sistema guztian eragingo duten politikak eskatzen ari gara, ez merkatuan bakarrik, baina bueno, zalantzarik ez daukat, bai, gai hori merkatuak behar ditugula, merkatua behar dugula, merkatu sendoa behar dugula, merkatu zabala behar dugula, baldin eta ekosistemako gainerako agenteak ere, berdin sortzaileak, beste baldintza batzutan egongo badira, ez da? Orduan, bueno, nik beste begi batzuekin ikusten dut, esan nahi dut bere osotasunean begiratu nahiko nuke, ez da? Edozein kasutan, galderari erantzunez sorpresa, bueno, nik uste dut, inorentzat ez dela sorpresa izan, eta, bueno, neri sorpresa ez, baina behar bada ez nuen hain balio altua izango zuenik espero, 10 inkestatuetatik 4 aipatu dute gaitasun eza edo ohitura falta, ez da? Neri, bueno, desde luego oso kezkagarria egin zaidan datua da, eta bueno, erantzun behar diogun datua da, eta horrekin batera 10%ak aipatu du eskaintza ez ezagutzea, ez da? Bueno, arrazoi bezala, ez, barkatu, 10%ak ez ezagutzea baino, ez gustagarri egitea, Aski ez zaiola edo. Ez zaiola edo ez zaiola gustatzen, ez da? Nik ez dakit datu horren atzean ze produktu edo ze liburu mota aipatzen duten, jakin behar, baina horrek baieztatzen du pixka bat sektoretik askotan liburugintzaz egin dugun radiografia hori, ez da? Hau da, euskal liburugintza oso, esan dezagun, desorekatua da lantzen den tematikari dagokionean. Hau da, urtean 1800 bat titulu argitaratzen baldin baditugu euskaraz, gutxi asko, erdia, titulutan erdia eskola materiala da. Ikasmaterialak dira. Eta fakturazioan 75% baino altuagoa da eskola materialak suposatzen duena, liburugintza orokorrarekiko. Eta beste muturrean daude beste hainbat arlo, hainbat gai, hainbat tematika euskaraz apenas lantzen direnak, ez da? Ba, zientzia divulgaziozko lanak direla edo liburu teknikoak direla, eta uste dut hori dala benetan beste gabezia bat. Osea, bi muturrak ezagutzen ditugu, gero hor erdian egon daiteke literatura, haurrak, helduak, gazteen literatura, bestelakoak ere bai, baina bueno, muturrak aipatzen hasita, desoreka hori nik uste dut oso nabarmena dela eta oso kontuan hartzekoa dela, batez ere, beste muturra, hau da, ikasliburuak aipatu ditut, baina oso gutxi lantzen diren liburu horiek, ez da? Eta, bueno, iruditzen zait, horrek markatzen duela baita ere sistema honen bestelako hutsune bat. Joxean, zerbait esan nahi zenuen motz esaten baduzu, permiso. Ez, gauzatxo bat, ni zuek bezala letratakoa naiz eta numerotan, en fin, nekez ibiltzen naizena, eta gaina uste dut, holako radiografia bat egiten danean, jakin egin behar da irakurtzen, da oso eskergarria izan dela Josuren hitzaldia horregatik, beraiek badakitelako irakurtzen. Nik ez nuke jarriko sortzailearen esperientzia eta numeroen azterketa hori ez dituzke kontra jarriko, nik uste dut oso beharrezkoa diala. Ba, radiografiak eta analisia dian bezala, baina gero radiografia medikoak esan behar dizu, honek hau esan nahi du, edo analisiak ez dakit zenbat datu ematen dizkizu, nik ez dakizkit letzen. Hortarako dago medikua, eta hortarako dago, ba, Josu bezalako medikuak hori irakurtzen dakitenak. Uste dut importante dela numeroak edukitzea. Eta jakitea nondik nora gabiltzan. Horrek ez du esan nahi, horrek ez du baldintzatzen sortzailearen lana, o ez du sortzailearen lana kontatzen. Eta gero batzuk egingo dugu numero horien gainean, ba, errezago zaiguna, ba, igual marraztu egingo dugu, soslai baten bila, baina nik uste numero horiek importantea diala. Eta batez ere momentu hontan, nik hontan ikusten dutena da, eta horregatik iruditzen zait importantea ekarpena, jartzen gaitula, pixkat, soziolinguistikaren ikerketa horrek ekarri zuen bezala, beste fase batean. Fase aldaketa batean gaude oro har, kulturan, eta oro har, bueno, bizitzeko moduan. Baina gure kasuan gaude erabileraren problematikan. Nik uste produkzioa urtetan inoiz izan dan ederrena dala, baina kontua da orain nola egin hori erabilgarri eta ze kondizioetan dan erabilgarri jendearentzako eta jendeak ze harreman daukan horrekin. Hori neurtzea eta hori etengabe neurtzen joatea nik uste dut ona dala. Gero txarra litzake, mundu horiek hartuta, editorea etorriko balitz, egile batengana esanaz, beraz, hola eta hola eta hola egin behar duzu produktua hontarako eta hontarako. Hori ere badago, joera hori ere badago toki askotan, oso peligrosoa da, nik uste dut gure txikiak babestuko gaitula kezka o zea horietatik, baina bueno, nolabait pelikula baten gertatzen dena. Zuk egiten baduzu pelikula bat, ba ez dakit, handia bezalakoa, sortzaile batzuk egin dutena beren harrikada dana, hori existitu behar da, hori egin behar da. Edo literatura universala, nahiz eta gutxi saldu, hori oso ekarpen importantea da euskal prosarako. Orain, zuk komedia bat egiten baldin baduzu, komedia bat, hola, atsegina, eta gero ez baldin badu inork ikusten, ba hori ja frakaso bat da. Ez, ikusi behar da baita ere, zuk ze produktu klase egiten duzun. Eta gero esate bateko, zinera ekarrita baita ere, urtetan, ez da baina egoera, baina urtetan ez bakarrik Euskal Herrian, ez bakarrik Espainian, Europan ehun dan problema nagusia izan da, 3%tik pelikula bat ez zala sekula pantaila batera iristen. Egiten zan, filmoteka batean gordetzen zan, eta sekula ez zan iristen. Hori bada problema bat. Beste gauza bat da jende gutxirengana iristea, segun ze produktu da. Bueno, nik esan nahi nuena da, numeroen azterketa hori, radiografiak eta analisia egitea, ez dala kontra jartzen egilearen, sortzailearen kezketatik eta gero beste gauza bat da, prekarietatea hori. Beste gai batera pasatuko gara, barkatu Gorka. Minutu bat. Niretzat oso importantea da zenbakiek esaten dutena. Eta zenbakiak beti izango dira denontzat justifikagarriak. Eta nire ustez gertatzen ari zaiguna azkeneko urte luzeetan da, denok konturatu gerala, negozioaren bolumena erderazko kultur lanek ematen dutela. Eta horri ez dio inork uko egingo, ez da renuntzia egingo. Eta orduan horretan asko garatu gara, urterik, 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 urte, negozio bolumen horren jabegoan edo horren ustiaketan gu geu jarri gara bete-betean. Eta zenbaki hauek hori erakusten digute, negozio bolumena hor dagoela eta gure lan egiteko moduek, programatzekoek, saltzekoek, distribuitzekoek, erostekoek, produzitzekoek, horra garamatzetela, zenbakiek ja erakusten diguten horretaraino. Non dago negozio bolumena? Guk ez badugu horren jabetza edukiko edo guk ez badugu erderaz egiten, beste batzuk egingo dute. Nik erabakitzen ez badugu, beste batzuk erabakiko den nere ordez. Guk egiten ez badugu, beste batzuk egingo dute gure ordez. Beste batzuk egin ordez, egin dezagun guk. Beste batzuek banatu ordez, bana dezagun guk. Negozio bolumena da hemen muinean dagoena. Inork uko egingo ez dion kontua da. Orduan, zenbaki horiek funtsean hori erakusten digute, zein izan dan gure portaera, eta hemendik aurrera ere portaera horretan ez bakarrik egonkortu gerela, hazi ingo gera. Ze gaur egun, kapitalismo modu honetan, ez haztea txikitzea baita. Eta orduan, non ari gera hazten, pues hartan hazten segituko dugu. Erderan eta erderaren negozio bolumenan hazten segituko du, nun eta ez ditugun erabaki oso drastiko. Horra noa, gaia aipatzen denean euskal kulturaren zenbat gara, nondik jo, zer egin behar litzateke, behin eta berriz ateratzen den gaia, eta gaur ere argi eta garbi ikusi dena da, kultur politika baten falta dagoela, aipatzen da, behin eta berriz, hori Olatz zuk, behin baino gehiagotan aipatu izan duzu, pentsatzen dute zuek, Gorkakin ere inoiz, holako aipamenak egon dira. Zer nolakoa izan beharko luke edo nondik jo horri begira, kultur politika hori, sortzaileak izan daiteke alor bat, ez? Arantxak aipatu duen prekarietatearen, ikuspegi hortatik, ez dakit ikusten duzue badagola, ez dago, nola egin beharko litzateke? Bueno, nik uste dut, kulturgintzak eta administrazioaren artean pentsatu, diseinatu eta abiatutako kultur politikarik ez dela izan. Epe luzerako estrategia baten barruan kokatutako kultur politikarik ez dela izan. Ekimenak izan dira, baina ekimen horiek ez dira saretuta egon, ez dira, elkarren artean, elkarlotuta egon, koordinatuta egon, eta neurri handi batean gainera egon dira, legegintzaldien morrontzan. Esan nahi dut, legegintzaldiek markatzen zituzten tempusen arabera hartu izan dira erabaki batzuk, baina nahikoa da legegintzaldi hortan aldaketa batzuk egotea, berriz ere, ez dakit zerotik, baina bueno, Hori aldaketak egoteko, ez da? Orduan, ez dut uste egon denik epe luzera begirako estrategiarik eta, bueno, bai, egia da behin baino gehiagotan jarri izan dugu hori mahai gainean. Egia da era berean eta esan behar da azken aldi hontan gertatzen ari direla esperientzia nik uste dut kontuan hartzekoak. Jalgi bat aipatuko nuke, esperientzia hori, azken urte hontan eusko ikaskuntzaren inguruan antolatzen ari diren mahaiak eta foroak hor hitz egiten ari da pixka bat epe luzerako klabetan. Eta, bueno, berriki kontseiluak bultzatutako protokoloaren Euskal Herrirako garapena aurkeztu da, eta han ere jasotzen dira hainbat proposamen eta hainbat neurri, zentzu hontan, ez da? Nik uste dut alde horretatik ez garela zerotik abiatu behar, hor badago lan kolektibo bat eginda, hainbat neurri eta hainbat proposamen jasota datoz, segurasko ez da nahikoa, hori osatu behar da, hori garatu behar da, baina iruditzen zait hor badagoela helduleku bat eta bere garaian aldarrikatzen genuen estatu itun hortarako eduki batzuk badaudela dinamika horietan, ez da? Edozein kasutan iruditzen zait niri kultur politikaren atzean badagoela beste debate sakonago bat, ez da? Eta da ze gizarte eredu nahi dugu, ez da? Eta gizarte eredu horretan kulturak ze presentzia, ze garrantzia hartu behar du, ez da? Nik uste dut kulturgintzan ari garenok bat gatozela esaterakoan eta pentsatzerakoan kulturak gaur egun daukan posizio periferiko hortatik zentralidadea hartu behar duela eta kulturak bestelako garrantzia bat izan behar duela gizarte hau egituratzerako orduan, badakigulako jakin, zenbat eta kulturan gehiago inbertitu, zenbat eta kulturan gehiago sakondu, orduan eta gizarte kohesionatuago bat, gizarte aberatsago bat, anitzago bat, gizarte helduago bat lortuko dugula, nik hori ongizatearekin lotzen dut, eta uste dut eskubide badala horrelako gizarte baten parte izatea. Beraz, alde horretatik kulturgintzak hain garbi bizi duen eta ikusten duen hori, edozein kasutan nik zalantza handia dauzkat eragile politikoek adibidez hori modu berean ulertze ote duten, ez da? Ia ze gizarte eredu eta gizarte eredu horrek kulturan zer nolako posizioan ikusten duten. Eta behar bada momentua iritsi da, kulturgintzan egoerak azkenean bultzatzen gaitu era hontako analisiak egitera eta premia hauek mahai gainean jartzera, ez da? Baina behar bada momentua da kulturgintzatik eragile politiko horiek enplazatzeko, kulturaren inguruan eta gizarte ereduaren inguruan, posizio bat hartzera, ez da? Nik uste dut debate hori ireki behar dugula, bultzatu behar dugula eta behartu behar ditugula erabaki bat hartzera eta posizio bat hartzera honen inguruan, ez da? Ondoren ulertzen da etorri beharko luketela edo horrekin batera etorri beharko luketela politikak eta etorri beharko liratekeela baliabideak politika horiek aurrera ateratzeko. Ez dakit, Josean, zuen... Bai, nik badago gauza bat, harritu egiten nauena. Joera handia ikusten dut, jende askorengandik entzuten dut, hemen ez da egon eta ez dago kultur politikarik. Iruditzen zait eskapismo bat. Osea, iruditzen zait, oso zilegi dela, bistan danez, eta oso beharrezkoa baita ere esatea kultur politika gaizki egiten diala, edo txarra diala, edo eskasa diala. Ez dagoela kultur politikarik esatea iruditzen zait barra libre. Osea, nola ez dagon, oso guai gelditzen zea, baino ez dizu ematen, obligazioik esateko zertan bai, zertan ez egiten ari dira gauzak ondo, edo egiten ari dira gauzak gaizki. Nik uste kultur politikak egon badaudela, eta kultur produkzioa herri hontan, posible dela kultur politikak badaudelako. Dudarik gabe hobetu beharra, dudarik gabe koordinatu beharra. Beste gauzen artean hiru mailatan ematen dalako, oso herri konplexua dalako administrazioen mailan, eta gero beste gauza bat, gutxienez, oro har hartuta, ez? Baina azken 21. mendean, osea, 2000garren urtearen bueltan egon zan kultur politiketan halako aldaketa bat. Kulturaren plana zala, ez dakit zer, egon zan, ordutik gauzak askoz gertuago egiten dira, eragileengandik gertuagoko politikak egiten dira, eta egiten diran neurri guztiak daude adostuta edo hitz eginda sektoreekin. Etengabeko harremana dago sektore guztiekin. Dirala editore, musikako jendea, sortzaileak, antzerkian, zinean, eta bar, eta bar. Hori dana existitzen ez danik esatea, niri iruditzen zait, itxukeria bat. Hizkuntzaren vektoreak akaso hor, paper handiagoa jokatu dezakeen izan daiteke galdera edo Hori da, ikuspegia nola izan Dute gai horretan. Nik uste dut, gure politiketan, ze egon badaude, Hizkuntza badauka beti marka berezi bat eta badauka beti lehentasun bat. Baina ez dira egiten politika bereziak euskarazko produkziorako bakarrik egongo liratekenak. Badakit hori batzuren joera edo ikuspuntua dela, nerea ez da, baina batzurena bada, eta beharbada horren inguruan eztabaidatu liteke. Nik beste gauza bat ekarri nahiko nuke hori, ze asko hitz egiten da plan nazional batei buruz eta abar. Nik ikusten dudan errealitatea da, batetik, bai hizkuntza politikan eta bai kultur politiketan politikak egin dirala, eta eraginkorrak izan dirala eta funtzionatzen dutela. Eta behar bada, konparatuta Espainiako beste leku batzuekin eta Europako segun ze herriekin nahiko fuerteak dirala politika horiek. Zer ez daukagu, eta hori nik uste dut urgentea dela gure aldetik, hori ondo kontatua, hori ondo antolatua eta hori nolabait hobeto planifikatua, eraginkorragoa izan dadin eta garbiago ikusi dadin. Bai kritikarako ere, ez dut esaten hori numeroak saltzeko danik. Baina oso, egin diran politikak dira oso, adibide bat jartzeko. Ukondoan mina daukazula, bueno, goazen hor zehatzea. Lepoan tirazoi bat daukazula, goazen hori bereatzea. Begietan arazo bat daukazula, eta azkenean galtzen dugu osotasuna. Dana oso espezializatua dago. Ediziorako hau, eta gero haur literaturarako hau, eta gainera euskaraz danien orduan, eta gainera hori eramaten da H P S-tik, eta antzerkirako hau, baina hori produkzioaz hitz egiten ari geanean, baina gero antzerki sarean beste hau, eta falta zaigu ikuspegi garbi bat ikusteko zer indar galtzen ari gean nun. Eta hortarako behar dugun gauzetako bat, eta nik uste hori urgentea dela, eta horrekin nahi hau egin danean, da kulturgintza beste modu batean antolatu behar dela baita ere. Ze momentu honetan, sektore bakoitzean daude 5 edo 6 erakunde edo antolakuntza profesional. Osea, zinean, produkzioan bakarrik, produkzio independientean bakarrik 3 daude. Antzerkigintzan daude 5-6 bat. Bakoitzak badauka bere berezitasuna, baina azkenean antzerkiari buruz hitz egiteko orduan hitz egin behar duzu 6rekin. Baina jarri behar duzunean hori harremanetan beste sektoreekin, eta baita ere hezkuntzarekin, eta baita ere garapen ekonomikoarekin, ezin dituzu eraman, bekera joan behar duzu bilera bat egitea beti. Eta hori da barruan dagoen halako, barreiatze bat egon dalako. Eta oro har gertatzen ari da barreiatze hori? Osea, nik uste dut oso gaizki erabiltzen den hitza dela, baina saretu esaten du jendeak, eta behar bada ondo esaten nahi dira. Ze sarearen aitzakian guri, momentu honetan ekosistema hori saretzen ari zaigu. Saretzen bere terreno propioan, alegia ehuna zehatzen nahi dela, txikitzen nahi dela. Hori da bildu behar dugu gauza bat. Eta nik uste dut hor segitu behar dugula lanian, eta jarri behar ditugula harremanetan, baina horretarako trinkotu egin behar dugu harreman hori existitzen delako. Nik nire agenda hartzen baldin badut, denborarik gehiena, elkarte batekin, besteekin, eragile batzuekin da besteekin biltzean zean dator. Ez dut esango ongi da honik, baina ez da nik gertatzen ezin da esan. Gero ikusi beharko dugu nola egin hori eraginkorragoa izan dadin, eta nola egin euskal kulturaren, eta ez naiz ari hizkuntzaren az bakarrik, baina kultura sortzaileen, hortarako egiten diran politikak eta hortarako, jartzen diran baliabideak ikusi ahal izatea modu trinkoago batean. Ze gero daude elefante handiak eta horiek danak ikusten ditugu. Eta besteak gaude nolabait ere txingurrien mailan. Bueno, txingurriekin behar duguna da txingurritegi bat, antolatu eta esan, ostia, txingurritegiak 3 metro ditu. Joder, hori ja jende guztiak ikusi egiten du, baina dana dago oso sakabanatuta. Eta nik uste dut hor egin behar dugula indar berri bat. Eta gainera horrek ere ekarriko duela kanpora begira, eta kanpora esan nahi dut ez bakarrik euskaldunak ez direnak, baizik eta euskaldun, nolabaiteko diranak, edo euskal komunidadeko partaide sentitzen ez dianak, horiek ere ikusi dezaten zer gertatzen ari dan euskal kulturaren, alorrian. Ba, bai. Konpromiso handi, handi bat hartu beharko da, orain arte hartu gabekoa. Ze eske bestela gertatuko zaigu, Olatzek ondo esan duen bezala, kultura baztertu egin dugula, edo bazterrean gelditu zaigula, eta zentralidade osoa hartuta daukate gaur egun gastronomiak eta kirolak. Eta hori da gure kulturaren eta gure modernidadearen maila. Orduan hau egiten da, egin beharko da, eta konpromiso handiak hartu beharko dira, ze bai, gaur egun kirola dago erdi erdian, gure gizarte pentsamentuaren erdi erdian. Ez komunikabideetan bakarrik, baizik eta asteburu osotan. Eta horren aldamenean dago gastronomia. Eta orduan, kirolak eta gastronomiak hartu dute erdi, erdi, erdia, eta denontzat oso ona da, baldin eta zoko, zoko, zokora ez bada pasatzen kultura. Eta inoizko ondoen daudenean, ez? Liburuko onenak, antzerki onenak, onenak, pelikulak eta diskorik onenak egiten gure sortzaileek, Ze txoko daukate? Ba, zokoa, ez txokoa, ez zokoa. Eta hori gertatu zaigu. Ez da politikarik egiten? Nola ez da egingo? Hain zuzen ere, zerbait gertatu zaigu zokora joateko kultura eta zentralidade bat. Ba, igual da gizarte ereduagatik, edo merkatua, edo kapitalismoa, edo hizkuntzarik. Ez. Ze kirolak ez du hizkuntzarik. Gastronomiak ez du hizkuntzarik. Eta hizkuntzak ez dituztenez, beren lenguaje kreatiboak dituztenez, baino ez euskerarik, edo ez gaztelerarik, ba, erdi-erdian jarri ditugu, eta horrekin gabiltza munduan barrena. Rekorrak egiten, olinpiadetara joaten, ez dakit zer egiten, eta munduko 20 jatetxerik onentsuenen artean 7 dauzkagu eta oso pozik gaude. Ez da posible, hori gertatu zaigu eta hori izan da. Orain, nik ez diote kulparik administrazioari botatzen ahal, ez? Ez gara ari administrazioari buruz, ez gara ere kultur enpresa pribatu honen ezinari buruz, esan dezagun, zigorka ez gara ari. Baina zerbait gertatu zaigu, eta evidentzia bada, kirolak eta gastronomia behar dutela, eta zokoratu eskultura. Zokoaren gaia aipatuta, galdetu beharra diot Arantxari ikusgarritasunari buruz, zure kasuan entzungarritasunari buruz, ari, Gorkak esan duenaren haritik, ez, zentralidadea zer dun, nola dago kulturaren ikusgarritasuna zure ustez, ze zoko edo txoko dauka gaur egun? Ez dakit ausartuko naizen ez esaten. Ez baitakit oso ondo nondik hasi, eta ez baitakit non bukatuko eten hasitakoa, hori izaten da arazoa. Ikusgarritasuna importantea da, baina irudipena daukat, batzuk uste dutela varita magikoa hori dala ikusgarritasuna, etengabe aipatzen dira komunikabideak, Josuk aipatzen dituen prentsa, telebista, beti irakurketa guztietan azaltzen dira. Horrek ez du ezer bermatzen. Gaur egun berri saturazio ikaragarria daukagun gizarte bat daukagu, mota guztietako berriak. Ez dakit oso ondo nola diskurtsoa antolatu. Ez dut sinisten benetan komunikabideen ikusgarritasunak halako eraginik ote daukan ondorengo emaitzetan. Hobe bai ala balitz askoz errazagoa izango litzateke. Egia da bestalde eta kontraesankorra ematen du kultura momentu honetan komunikabideetan zokoa ez, askoz toki politagoa daukagu gu apaingarria gea kultura beti da, ez dakit ze fenomeno gizatiar gertatzen zaigun, albistegietan lan egiten duten lankideek zurrun, zorrotz eta profesionalenek beti galdetzen dute gaurko kulturako albistea zein da, badaukazue albiste politen bat albistegia bukatzeko. Hori realitate bat da, urte asko damakizkigu entzuten. Kontatzen dute munduko berri eta gero kultura berri bat polita geatzeko. Ez da zokoa, laxo bat da, eta horrek bai ez duela bat ere funtzionalidadeik edo bate emaitzaik emateko bideik. Kirolak aipatzen zituen Gorkak, kirolen ikusgarritasun eta entzungarritasuna da, bueno, tapoiekin eta antiaju beltza jarrita ere ebita ezina dana, ez? Askotan egiten dugu ariketa, erdi broma bezala, nahiko ote genukeen edo eraginkorra izango ote litzakeen, goizeko saio bat hastea, goizeko 8:10 gutxitan esanez, Ramon Saizar Vitoriak ordenadore berri bat erosi dula, bere novela berria hasteko, denok dakigu Ramon Saizar Vitoriak 10 urte behar ditula. Jo dezaun, egunero, 8:10 gutxietan, 8:00 eguerdiko albistegietan, arratsaldeko boletinetan, eta 5:00 kultura egite zaion tarte batean, emate duela Ramon Saizar Vitorian aurreapenen berri, alegia gaur ja 2 orrialde idatzi ditu, eta esaldi zoragarri bat atera zaio. Eta ez hori bakarrik, kirolarekin egiten dana, eman dezagun novela hori 10 urte eta amaitzen dunean, saio berezi bat jartzen deula, igandero 2 orduz novela hori irakurle on batek irakur diezaion gure entzuleriari. Nik ez nuke nahi, eta gainera ez dut uste eraginkorra danik, ze kirola daukan beste gauza bat, gastronomiarekin ezin dut konparazioa egin, baina kirolarekin zalantza handia dauzkat jendea hainbeste gustatzen ote zaion, futbola edo pelota, gustatzen zaiona da irabaztea. Ez galtzea, gustatzen zaiona da irabaztea. Eta kulturan ez daukagu irabaztekoik. Osea, ezin dugu, bertsolarikin dute egin duzue hori oso ondo. Ez dago beste konparazio mailaik, osea, ez dago munduko txapelketaik, orduan bakigu munduko onenak geala bertsotan, ezinbestean, onenak eta txarrenak gea. Astez asteko bertso saioeta, bertsozale elkarten bertan esate dute, ez dala hainbeste jende juten, txapelketa etortzen danen, ordun 14.000 denakan, aber zeinek irabazi zein dan hobea, baukagu lehiakortasun hori ez dakit dan gizakion kontua da, gizarte ereduarena dan, ez dakit zerena dan. Eta kulturak ez dauka hori. Kulturan albiste bat da sari bat, kazetarientzat. Egitan da albiste bat, sari bat, denok dakigunen sariek, bueno, gutxi asko nola funtzionatzen duten, batzuk borondate hobez, besteak okerragoz. Baina saritu bat baldin badago, orduan ja bada kultura gai importante bat egun hortan, eta ematen da etengabe. Eta orduan jendeei sinestaraz eske ez dakit zein dan zein, ze azken batean komunikabideek ez nahi dute informatu, entretenitu, edukatu, hori guztiz aparte nahi dute entzule asko edo ikusle asko eduki. Azken batean jolas kanpo berdinean gaude. Eta ez da hori bakarrik bultzatu behar dana edo saiatu beharko genukena. Berriz egoaz gutxi izate horta, ez? Galdu naiz? Bai, ez? Bai, ari zinen menestraren defentsa egiten pixkat, hau da, papila beharrean, noizbenka, esfortzua eskatzen duen kontsumo hori bultzatzea, ez? Baina esaten zenunakin ez dago oso argi, aber, ikusgarritasunak benetan horrelako aukera ematen duen edo ez, ez duzu argi Ez daukat bat ere garbi. Ez dut jakingo. Ez daukat bat ere garbi. Ez da egiten, beraz. Ez da egiten eta probatu egin behar da jakiteko funtzionatzen duen edo ez. Nik uste dut oro har, garbi samar daola hedabideen, komunikabideen, papera asko, apaldu dala sentidu hortan. Eta liburu kritikak eta abar, edo musika kritikak, edo zine kritikak, egunkarietan galdu dutela erabateko, lehen zeukaten indarra. Eta preskriptore lehen zian kritikoak eta hori galdu dute, baina terreno guztietan. Eta gero, Arantxak esaten zuen hortan, badago beste gauza bat klabe bat iruditzen zaidana, eta da, orain dagoela eta oro har dago arretaren, negozio bat, eta arretaren merkatu bat dago. Eta hori oso gogor lehiatzen dana, mundu bat da. Eta orduan, claro, nori, zeri eman behar diogu arreta, danak ez zaizkigunean arreta horren bila. Nondik ateratzen da dirurik gehien momentu honetan? Aisialditik eta intimidadetik. Orduan hor etengabeko, bombardeoa dago eta globala da lehia gainera arreta lortzeko. Zertan ematen du jendeak ordu gehien? Ba, seguraski whatsappeatzen eta halako kontuetan. Orduak eta orduak eta orduak. Eta hor jendeak idatzi egiten du eta irakurri egiten du. Eta hor idatzi eta irakurri batez ere erderaz egiten du. Hori esaten danean erreztasun faltarena, nik uste dut hor dagoela klabe bat, eta ez dakit nola konpontzen dan. Eta hori esaten danean, itun bat behar da eta oso ondo, baina baldakigu zein behar dan. Eta gainera 6 urtetara esaten zanen, 6 urte barru nun nengo gean baldakigu. Jende gazte gehienak nik uste, ez dakit, eta hemen jende gazte gutxi dago, ni oso zaharra naiz, baina jende gazteak hitz egin beharko genuke behar bada gehiago. Alde batetik, eguneroko beraien idazketa eta beraien, zera, hor egiten da. Normala hori da, eta normala egiten dutena da erderaz egiten dutena. Eta gero euskaraz irakurtzen hastea da, ostia, gauza normal bat. Eta lehengo egunean, ez dakit zera artikulutan, uste dut Garbiñe berak esaten zuela, Euskaldunek ez daukagula alfer izateko eskubiderik. Eta Arantxak esaten duen bezala ez dugu izango urtetan, baina behar bada hortik aterako dugu harrotasuna. Baina beste jende batengana iritsi nahi baldin badegu, gauza horietan guztietan inziditu beharko da. Eta arretaren, kezka hori da, arretaren lehia hori da izugarria. Eta hor sartzen dira fenomeno batzuk arreta, lortu dutenak, negozio izugarria antolatu dutelako, kirolaren adibidez. Joder, kirol, futbol, eta kirola ez da, futbola da, eta futbol gizonezkoena da, batez ere, eta erabat. Baina, bueno, baina hor daukate, esan nahi dut, joder, guk 15.000 lagun biltzen diala beken bertsolari txapelketara, eta erabat nago ados, Arantxak esaten duenarekin, lortu dutelako formula hori ere lantzea, lehiarena eta irabazlearena eta hori gertatzen da, 2 urtez behin 15.000 lagun beken. Bueno, San Mamesen 50.000 lagun igandero. Eta gainera denak txoatzen dira horrekin. Bueno, hori ez da errez gelditu ditekeen gauza bat. Hori hor dagoen gauza bat da, eta horrekin lehian jokatu beharko dugu. Ze gurea baldin bada, gure arazo baldin bada erabilera eta arreta, nola jokatu genezake gure ahalmen gutxiekin arretaren lehia hori dagoenean. Lehengo egunean irakurtzen nuen, liburu frantses batean esaten zuen Netflixen aurrean eta hola, Frantzia bezalako herri batek arazo handia dituela merkatu txikiegia dalako. Linguistikoki txikiegia dalako. Ba, esan nun gauden gu. Bueno, hori da, horiek dira eragozpen nagusiak. Mundu hortan gaudelako. Arretaren ekonomia batean, lehia hori gainera globala da eta jendea ekarri behar dugu. Errezagoa da esatea zer egin genezake, nola eragin genezake produkzioaz ari baldin bagea. Ez produkzioaren kalidadeaz, por supuesto, baina gauza produzitzearen kontuaz, baina iristearena, erabilerarena, hor ja ukitzen duzu jendearen borondatea, eta jendeak esango dizu, jode, aizu, hori nire denbora da, eta nik ikusiko zer egiten duten horrekin. Osea, datuetan ikusi duten gauza bada, esaten da, bueno, euskaldunak ze irakurtzen dugu euskaraz, ze irakurtzen dugu erderaz. Bueno, lehenengo gauza, euskaldunak irakurtzen dugu euskaraz eta erderaz. Eta beraz, irakurtzeari eskaini genezaioken denbora banatzen dugu gutxienez bi hizkuntzetan. Eta ja, claro, numeroak jaitsi egiten dira, gutxienez bi hizkuntzetan. Gero, irakurtzea bera ere oso zaila dago mundu hontan, ze dana dago entretenimentu azkar hortara. Badago hemen herri hontan kutxa bat, anuntzio egiten zituena lehen, esanaz, zer nahi duzu bihar? Hori da, nik uste dut oso sintomatikoa daukagun desastre ekologikoaz. Zer nahi duzu bihar, esan nahi du, zure desioa apurtuta dagoela, ahoa irekitzen duzuneako, zu jakin aurretik eman dizutela, zuk nahi omen duzun hori, algoritmoen historia hori guztia oso peligrosoa da, eta batez ere gu bezalako jendearentzako, baina hor bizi gea. Ezin dugu esan apartatu gaitezen algoritmoen mundutik, egin dezagun Netflix existituko ez balitz bezala. Ezin dugu esan ez ere herri hontan etorkinak etortzen direnean euskera eskatu behar dugu, jakinik herri hontako jendeak lautik hiru ez diala euskaldunak inondik ere, ez da aztarnik ere. Osea, hor bizi gea, eta horrekin egin beharko dugu. Eta egiten baldin baditugu, benetako aldaketak sortu behar baldin baditugu, eta horregatik esaten nuen gure sektorearen trinkotze zera bat, o behintzat antolamentu berri bat bilatu behar dela, ze gero beste faktore asko ere erabili beharko ditugu. Esate baterako eskolarena. Esaten du, bueno, eskola, eta niretzako daturik, bueno, mingarrienetako bat, estadistika hontzan ikustea nola 16-24 urteko jendearen irakurketa maila zan, ez dakit ze mailatakoa, 60 edo, eta gero hurrengo adin tartean, Amildegi hori, ez? Alegia, jaisten zan ehuneko bostera. Alegia, eskola bukatzen danean, bukatzen da hizkuntza eta bukatzen da irakurketa. Behintzat euskarazko irakurketa. Bueno, baina beste alde batetik esaten duzu, bale, eta gure irakasleek ze transmititzen dute kulturari buruz, edo irakurketari buruz, edo euskaraz irakurtzeari buruz. Eskatu behar diegu gure irakasle gaiei, irakasle izango dian horiei, edukitzea irakurtzeko ohitura minimo bat, kondizio bat bezala. Hori planteatzeko prest gaude? Eta esango nuke ez bakarrik hizkuntzaren kontuan, edo irakurketaren kontuan. Ez, irakurtzeko pasioa. Pasioa, baina edozein pasio esan beharko genuke. Balu, ez dakit, landarekiko pasioa, edo txakurrekiko pasioa, pasioren bat ez daukanak ezingo luke irakasle izan. Osea, baina fuera, nahiz eta hamaikatea hamarreko examen batian. Baina, claro, hortarako hori egin genezake, baina eske hori gabe transmisio elementu klabe bat, ez daukagu. Beste bada sare sozialak, badago beste problema bat, eta aztertzen dan hemen erabilera digitala eta hola. Baina ez da konbertsazio hori, eta ez dakigu nola aztertzen dan. Osea, jendeak erderaz egiten ditu bere solas ze horiek, eta gainera irakurketa ere, iruditzen zait, ni ez naiz gaztea eta ez dakit gehiegi asunto hortaz, baina irakurtzea ere sareratu edo partekatu egiten duen esperientzia badala. Neri orain gutxi, gazte batek esaten zidan, jo, eske ez baldin bazea oso euskal mundukoa, esatea, jo, irakurtzen ari naiz, ba ez dakit, Uxue Alberdiren liburua ez da guai, ze ingurukoek Uxue Alberdi zein dan ez dakite. Orduan ez tezu partekatzen, ez baldin bazea gotortzen, nolabait ez baldin bazea lerratzen mundu jakin batea. 40.000 horretako parte ez bazara, ez du funtzionatzen, ze jendeak irakurtzen du, gero esan ahal izateko irakurri dut, like, ez dakit ze gustatzen zait, eta partekatze hortan euskarazko produktuek zailtasun handiagoa daukate. Izan zuten musikan garai batean, gutxiago dute orain, eta hor ere gertatzen ari da, bertsolariekin gertatzen ari dana, eta oro har gertatzen ari dana, klase ertainak desagertzen ari dira. Edo pobrezia dator, edo momentu oso altua daude. Osea, gero Berri Txarrakek 10.000 lagun biltzearekin, bueno, ba oso gauza puntuala da, baina beste alde batetik oso gauza harrigarria da. Osea, ez, ostia, holakoek ez zan sekula gertatu. Eta horiek euskaraz egiten dute, baina Berri Txarrak da. Eta dia holako bi, hiru gehienez. Eta literaturan bi. Eta Handiak zenbat Goya izan ditu? 10. 10. Eta hurrengo pelikula ze hizkuntzatan egingo dute? Gaztelaniaz. Bai. Eske hori da kontua, hurrengo pelikula gaztelaniaz egingo dute. Hor dago koxka. Ez dago koxka hor. Bai. Ez. Hor. 100% erdalduna gera. Den. 100% erdaraz alfabetatuta gaude. Denok. Gero, batzuk elebidunak dira. Eta elebidun horien artean beste batzuk Euskaldunak dira. Baina euskaldun horietatik gutxi batzuk alfabetatuak dira. Eta gehiengo bat ez alfabetatua. Hor dago koxka. Orduan, bai, 30 urte badaramatzagu epel eta apal. Ez daukagu benetako hizkuntz politika bat geure buruari behar dioguna. Erdaldunona da kulpa. Euskaldunek ez dakate ia kulparik, zanpatu batzuk dira. Gu erdaldun hegemoniko. Erdaldunak ere bagea. Ez. Gure praktikatan eta gure sortzaile praktikatan askotan. Eta hori gara erdaldunak, 100% alfabetatuak. Eta euskaldunak ez dira euskeraz alfabetatuak, erderaz alfabetatuak. Euskaldunik ez da existitzen apenas. Esan nahi dudana da, 100% erdalduna gara. Eske aldatu egin behar dugu kontzeptua. Lehen esaten genuen, euskalduna gara. Ez. Gu gerana da erdaldunak. Eta erdaldunetatik euskaldunak ere bageran elebidun batzuek alfabetatze maila oso baxua daukagu. Utzikeria eta arduragabekeria izugarri handi bat eduki dugulako urte luzetan. Eta iritsi gara orain epel eta apal, zalantza egiten, ia euskalduntze eta alfabetatze masibo kanpaina erraldoi batzuk antolatu behar ditugun, ez bakarrik administraziotik, baita ere enpresa pribatua inplikatuta buru belarri. Ze bestela gureak egin du. Ze hizkuntzek hobe budu zelai batean jokatuko ez balute, baina diglosia hori da, ohe zelaian, ohe zelai horretan, hizkuntzek borroka egiten dute. Nik hau zabaltzen dudanean, irratian, entzuten dut hau hura edo bestea, eta mugitzen dudanean, gerra egiten dute ohe zelaian. Hor gauza horiek halakoxeak dira. Euskaldunak oso gutxi gera Euskal Herrian. Baina eske gainera interneten, ez? Ja ez Euskal Herrian, interneten, bai, ja, ez utzaren horrekoa, gutxiago. Bueno, baina gutxi gea, baina euskaldunak egin behar dugu, trans gea, ohe zelai hortan trans gea. Eta hori asumitu beharko dugu. Asumitu behar dugu, konpromiso handi bat hartuko degula, ez badegu geure burua hilko erdaldunok. Gu erdaldunok, euskaldunak ere bagera nok, konpromiso handi bat hartu behar dugu, erdaldun guztiokin batera egin dezagun izugarrizko euskalduntze eta alfabetatze kanpaina bat hurrengo 15 urtetan. Gu erdaldun guztiok hartu behar dugun konpromiso izan beharko du, ez euskaldunek. Gu erdaldun guztiok. Nik uste batera. Josu Amezaga oso ondo esan duela lehen. Olatze zerbait esan behar zuen, barkatu, eh? Ez, bueno, nik uste dut argi dagoela zerbait egin beharra dagoela tasa horiek igotzeko, euskaldun osoak behar ditugula, baina baita zaleak behar ditugula. Euskaltzaleak behar ditugu eta kulturzaleak behar ditugu. Uste dut zaletasun hori gabe, autokontzienterik egin gabe, normalidadearen barruan oso zaila dugula, gainerako hizkuntzetan daukagun aukera eta daukagun eskaintza kontuan hartuta, ez baldin badugu autokontziente bat egiten, autopolitiko bat egiten euskararen aldekoa, nik uste dut oso zaila dugula eta hor urtuko garela, ez da? Orduan alde horretatik lanketa ez da bakarrik gaitasun kontu bat, hizkuntza gaitasun kontu bat, hori ere bai, eta inkestak nabarmen utzi du gainera hor zeregin handia dagoela, ez dakit alfabetatze kanpaina berri bat egin behar dugun edo zer bultzatu behar dugun, baina hortaz gain nik uste dut zaletzea oso garrantzitsua dala, eta bueno, alde horretatik argi izpi bat emateagatik pixka bat testuinguru zail honi, lehen aipatu dudan protokoloaren Euskal Herrirako garapenak jasotzen ditu zentzu hortan proposamen batzuk, hezkuntza formala eta ez formalari begira, irakasleak motivatu eta motivatu bakarrik ez, jakitun izan eta hori transmititzeko gaitasuna izan dezaten eta abar, ez da? Orduan, nik uste dut hor intzidentzia handia egin beharra dagoela. Bueno, irakasleak eta beste edozein ardura, egitura hontan ardura desberdina dauzkan, izan liteke herriko liburuzaina, esate baterako eta liburu saltzaileak, ez? Osea, kultura teknikariak. Horiek soldata bat dute. Eta pasioa behar dutela da, soldata horren daukate pasioa eta daude prekario. Eta besteak itxura danez, esaten duzu ez daukatela pasiorik, baina soldatak dituzte. A ber, nik ez dut esan ez daukatenik pasioik eta beharko luketela. Hegemoniak zapaltzen gaitu, eta gero beste guztia ere iruntzitara daukagu. Jo, eman diezaiogun buelta pixka bat. Ze dana uzten dugu iruntzitara, alegia, merkatuaren legera, Zenbakietara, salmentara, erderara, hegemoniara. Baina orduan, iruntzitara daukagun hau, pues, konpromiso handi bat hartu behar dugu, adibidez, pues, euskarazko kulturaren legea egin dezagun, behingoagatik, euskarazko kulturarena, ez kulturaren legea, ez, euskarazko kulturaren lege bat idatziko al dugu noizbait arau batzuk, ez bakarrik idatz ditzagun, baizik eta onartu ditzagun eta bete ditzagun. Ez que, dana, Ni oso eszeptikoa naiz, nik ez dut kulturzalea edo euskal kulturazalea izan nahi legez. Ekosistemaren kontura uzten dugu. Uste dut kontra jarriko naizela ateratzen baldin bada. Noski jarri behar duzu Rebelde. kontra, hori da, eta beste batzuk Legearen alde, kontra, eta beste batzuk alde, eske orain dena daukagu kontra, eta kontraren alde jarrita gaude. Hori da kontua. Bai, ba. Nik uste Nere ustez bai. Nik uste Nere iritziz da, eh? Bai, ez, ados nago. Nere iritzian bi nostalgia ikusten dizkizut. Bata da euskaldunak, euskaldun gineneko nostalgia. Euskaldun beti. Baina euskaldunak bizitza osua eta bere osoan euskeraz egingo dutenak ez daude. Ba ez daude, eta gainera, bueno, askok ez dugu nahi, osea, bueno, ba bizi gea Ez gaude, ez gaude. Ez eta ez da horrela, eta ez da horrela izan. Joxanek, Ez, garelako. A ber, Orduan, bestela ez da hitzen. Egoera hortatik abiatu behar dugu, eta gainera egoera hori aberasgarria ere bada ikusi behar duguna da nola antolatu behar dugun. Ez da galera bat euskera, euskaldunok erderaz ere, erderatan ere bizitzea. Aberatsena da, Baina horrek esan nahi du, gure denbora ere ematen dugula gauza horietarako, eta gure arreta ere ematen dugula gauza horietarako. Ezin diat leporatu ni nostalgikoa naizen, nik ez egiten dut erdalduna garen non, gehienoak garen non momentu honetan, azkeneko 15 urteetan, euskal kulturari ederrenaren sortzaileak izan gara. Nostalgikoa ez nau, bakarrik remontatu nau 15 urte. Eta erdaldunak gara, erdaldunok egin dugu hori. Ni nau remontatzen Zergatik esaten diot nire buruari erdalduna naiz? Ni erdalduna naiz, alfabetatuago nago, gezurra badirudi ere, alfabetatuago nago espainolez, euskeraz baino. Eta zure euskalduna konplejatua dago, kendu dizkiozu konplejoak. Bueno, Esaiozu zuera konplejoak. Nik uste dut betiko eskemetatik aparte jartzen baldin bagera, ahalegin bat egiten baldin badegu, ausartagoak izango gera akzioan. Ze orain artekoak ez ote digun nahikoa ondo eman. Nik orain arteko egindakoaz harro nago, baina erretiratu egin naiz, ze uste dut, igual beste era batera egin beharko lituzketela gauzak. Ez nere erara orain artekoak bezalakoxe. Eta uste dut, mejorak egiteko, distantzia bat hartu behar degula eta batzuk erretiratu lehengo modura egindako gauzek, behar bada, ja ez digutelako funtzionatuko. Horregatik nik iruntzitara jartzearen kontu hau esan nahi dut, joder, pues, igual kontzientzia hartu behar degulako ez gerala euskaldunak. Dena gerala aurrena erdaldunak eta gero pixka bat euskaldunak. Eta gainera gutxiengo bat. Eta ez badiera hasten horri neurri edo itun edo gauza drastiko eta importanteak, pentsatzen horren alde, itoko gera gure erdalduntasun eder honetan. Inoizko erdalduntasun ederrenean euskarazko libururik eta diskorik onenak egiten. Gero txanda egongo da jendearentzako galderak egiteko. Galdetu nahi nuke, Josu Amezagak aipatu duen gai zehatz bat ez dugu landu eta uste dut berak, garrantzia handia eman dio datuetan eta ikusten zena zen, pixkate kezka edo galdera ikur horren portzentaje handi bat hartuko lukeen, datua litzatekeena da, euskaldunek batez ere, gaztelerazkoa kontsumitzen dutela, ez? Esaten zuen, Josuk, kultur kontsumoa Europar estandarretan hartuta ona da Euskal Herrian, ez? Portzentajeak, hor goialdean, ez? Sailkapen horren goialdean zeukan Euskal Herriaren barra hori, baina barra horren barruan, ez? Aipatzen zuen portzentualki diferentzia handia dagola, ez? Euskaldunek, askoz ere errezago jotzen dutela gaztelerazko edo frantsesezko kontsumora, eta zailtasuna aipatzen dute ezintasuna, aipatzen dute ez dutela ulertzen, ezberdintasun portzentual horretan arreta jartzearren, ez dakite nola ikusi duzuen zuek, datu hori, badagon hori. Bueno, segurasko hortan faktore askok eragiten du, ez da? Baina, lehen esaten nuena, oso, autokontzientea behar duzu, erabakitzeko, bueno, nik literatura euskaraz irakurriko dut. Datu bat emango dut. Bai, hor Garbiñe Ubedaren aipamen hori, ez? Euskaldunak ez du alferra izateko eskubiderik eta alferrak ez du modurik euskalduna izateko, ez? Holako bai, zerbait. Eta gero ze testu ingurutan ere mugitzen garen, ezta? Esan nahi dut, lehen aipatu dut urtean 1800 bat titulu ateratzen direla euskaraz, kendu ditzagun erdiak eskola materiala da eta horrek ja hartzaile jakin hori badauka, baina merkatura edo argitaratu eta merkatuan jartzen ditugunen kopurua 800 bueltan edo gutxiago izango da. Kontuan hartu behar dugu Estatu Espainiarrean urtero 85.000 titulu argitaratzen dela. Barbaridade bat. Eta euskarazko 700-800 horiek horiekin konbibitu beharra daukate. Eta Estatu frantsesean antzeko zerbait gertatzen da. Gutxiago da urtean argitaratzen duten titulu kopurua, nik uste dut 70, 75.000 tituluren bueltan arituko diala, baina beste horren beste gertatzen da. Beraz, beste hizkuntzetan, eta bueno, horri gehitu behar zaio ingelesa, momentu hontan, uste dut merkatu zabal hontan, ireki hontan, edozein hizkuntzatan liburu bat etxean jasotzeko aukera duzula, ingelesekoa barne, beraz, testuinguru horretan, euskarazko liburuaren aldeko hautua egitea, nik uste dut, bueno, oso zail gertatzen dela eta datuek erakusten dute. Horren gainetik egongo direla erraztasunak eta bestelako faktore batzuk, bai, dudarik gabe, faktore askok eragiten du hortan. Baina uste dut oso testuinguru konplikatuan eta zailan aurkitzen garela. Eta beste horren beste, internet munduan. Esan nahi dut, bueno, momentu hontan aipatzen da, ez da, erresa dela momentu hontan edukiak edo bestelakoak internet bidez edozeinek bere txikitasunetik ere zabaltzea, ez da? Bueno, lehengoan Juanmarikin hontaz hitz egiten pixka bat eta berak aipatzen zidan, ez? Bueno, ikusgai edozer jar daiteke momentu hontan, baina ez horregatik ikusgarri, ez da? Eta nik uste dut internet munduan, mundu digitalean ere antzeko arazorekin aurkitzen garela. Ez da bereziki azpimarratu den puntu bat hau, ikusgarritasunarena, esan nahi dut, lehengo gaira bueltatzen naiz pixka bat, baina, azterketan, baina nik uste dut berebiziko pisua daukala eta zeresana daukala gertatzen ari den honetan guztian. Guk erakusleihoak behar ditugu, guk bozgorailuak behar ditugu, jende horrek jakin dezan, gutxienez zer dagoen. Eta gero Baina ikusi nahi ez duena da itxuik sakonena. Baina nik uste dut, bueno, Ingelesez musika entzutera behartu gaituzte. Ez da, belarriak erne jartzen ditugula. Kontua da, ikusi nahi ez duena. Eta zuk nahiko zenuke euskeraz kantuak entzutea behartzea, Gorka? Ez dut esaten behartu. Paisajearen parte dira. Ni joaten naizenean, taberna batera, normalean musika ingelesez da. Nik ez dut esaten haiek ni behartzen nautenik. Hegemoniak, hizkuntza hegemonikoak behartu egiten gaitu. Ez kamareroak behartzen nau ingelesez entzutera. Nik ingelesez esan behar diot kamareroari. Musika kentzeko askotan. Musika kentzeko! Volumena jaisteko. Bada ederra bat Ez zentsuratzea aldera, baizik eta, volumena jaisteko. Baina hegemoniak jartzen du hori. Ez da kontua, Ari planteatzen ari zaretena, Gorka ari zaretena planteatzen, o, zu planteatzen zabiltzenaren laburpena litzateke merkatuaren esku ikusezin horri korrektoreak jartzearen idea bat, ez? Inork ez Hortaz. du renuntziatuko negozioaren zati handiena. Nik uste dut, erabileraren arazoa dugu. Erabileraren aurrean, legeak ezer gutxi egin lezake. Ze jendea nekez behartuko duzu hau edo beste egitera. Eta hain zuzen moldatu beharko dugu modu askoz, en fin, lausoago batean eta askoz, ez dakit, enamoratu egin behar dugula jendea nolabait. Claro, es que, a ber, ez, bueno, bai, baina eske, esaten da, eta nik arrazoi ematen diote Olatzi, ez, motivazioarena klabea dala. Baina ikusten ari geana datu horietan da, badagola euskaldunaren gaur egungo sorgaian, eta batez ere gazteen artean, motivazio hori ez dala existitzen, o apenas existitzen dala, edo ahulagoa dala. Alde batetik, elebiduna dira, eskolatik bakarrik jasoa dute hizkuntza, bizi dira, inguru fisiko eta immaterial erdaldun batean eta sakabanatuta. Orduan, beraien mundua ez da euskalduna. Behartuko ditugu ez dakit nola. Ez da euskalduna. Orduan, horien motivazioa ez da izango guk bizi izan duguna. Hemen bildu gean ona. Guk bai, denok daukagu motivazio bat eta oso antzeko ibilbide bat. Baina jende hori nola erakarri motivazio hortara? Ba igual limburtu egin behar dugu nolabait. Eta hori lortuko da, edo ez da lortuko, ez da erraza izango, baina ekarri beharko ditugu beste modu batea. Eta nik uste dut hortatik ikusgarritasuna badala klabe bat, guztietara. Baina ikusgarritasuna badala klabe importante bat, jende horrek ikusi dezan zer dagoen. Eta hortarako egin behar ditugula guk ere, oro har, euskal kulturan halako pakete batzuk jendeari esateko, bira, hau ai zea galtzen. Eta behar bada, erakarmen hori egin beharko da, ba, txikitik eta txikiaren zeatik. Osea, azkenean, bueno, gastronomiara nator pixkat izorratzegatik, baina tomatea hemen ez da egiten, hola, izugarrizko produkzioa. Ze egin behar izan dute? Ba, tomatea oso berezia eta oso eta garestiagoa nahi zuena, baina jo, tomate hori da K kalitatea eta ez dakit ze. Ez dakit zenbateraino funtzionatzen duen, baina bueno, Getariko ez dakit nongo tomate erostearena bihurtu da beste gauza bat, ze produkzioan ezin dugu konpetitu, eta ez dugu sekula konpetituko. Eta jende hori ekarri behar dugu beste modu batea. Gure orain arteko estrategiek ez dute balio. Ze hain zuzen, jende hori esaten nahi dana da, mira, hori eskolak eman zidan, eta eskolatik ateratzen naizenean ez dut ezer jakin nahi. Eta gero dago beste faktore bat, jende askoren artean, eta ez bakarrik gazteak, zuk esaten zenuenagatik, elebidun izate hortan kontzientzi falta bat badagoelako, euskal produktua da beste produktu bat. Orduan, konbentzitzen baldin banau hartuko dut. Baina bestela, eta Josu Amezagak aipatu duen eta prezioaren datu hori importantea da, ez? Bueno, niretzako, nik berdin-berdin erosi dezaket hau euskeraz edo erderaz. Ez dute, guk badugu joera hori, oh, euskaraz baldin badago, euskaraz erosiko dut. Hori jendeak ez dauka, hori galdu da. Hortik abiatu behar dugu, hori rekonozitzetik, hori gertatzen ari dalako. Eta beraz, jende, osea, multzo, euskaldun berriaren multzo hortatik abiatu beharko dugu beste modu batea, ze motivazio politikoa etortzekotan gero etorriko da. Hizkuntzarekin nolabait maitemintzen baldin badia, maitemindu edo interesatu edo. Eta bukatzeko, hala ere badago datu bat niretzako importantea dena, eta ez naiz soziologoa, beraz ez dakit hori aztertzen baina iruditu zait oso nabarmentzekoa, jendeak esaten duela, nik ez dut euskaraz irakurtzen zailtasuna dauzkadalako, edo ohitura falta edo zailtasunak. Ni horrek asko lasaitu nindun, ez dakit zurikeria da jendearen aldetik, baina hor badago zerbait oraindik mantentzen dana. Ze jendeak esan zezakeen, ez dut euskaraz irakurtzen, pelmada bat iruditzen zaidalako, txokokeria bat iruditzen zaidalako, aspergarria iruditzen zaidalako, garai batean zinan gertatzen zan bezala. Ustedes en español? Jo, ni pa Dios, osea, qué horror. Eta euskaraz zinan ere gertatzen Euskaraz zan. alfabetatutako jendeak euskaraz irakurtzeko zailtasunak dituela, nekez ikusten dut hori positibo irakurtzeko modua. Esatea, Hezkuntza aldetik, kultura aldetik ulertzen dut zer esan nahi duzun. Bere ukoa, nolabait esatea, bere bizkar jartzea. Osea, nik ez dut irakurtzen, baina arazoa nerea da nere zailtasunagatik. Errezago litzakenean esatea, ez ez, nik irakurriko nuke, baldin eta zerbait ona eskainiko balidate. Hori, edo ikustea oro har, eta hori soziometroak ere esaten du, ez, jendeak esaten du, kulturari kasu handiago egin beharko litzaioke. Kulturak zentralidade handiago beharko litzateke. Gero galdetzen duzu, zure praktika kulturala zein da, eta baina behin ez da txarra jendeak hori esatea. Eta inkesta horretan ere azaltzen da, ez? Gorde dezagun hori. Itun hori, nolabait gorde dezagun, ze bestela hasten sartzen baldin bagara beste zurrunbiloan, jo, ea, les bales, ez dakit zer eta kalean entzun egiten dana, orduan galduta gaude. Orduan nik uste dut hori, ez dakit nola mantentzen Bi modutan den, gaude galduta, eh? Olatz, Bat eginda eta bestea, eh? Aratxa, zerbait. Hain ezkor izan, hor, Baina drastiko bai, serioagoak pixka. Arantxa, Olatz, zerbait. Zuk ikusi zaitut ezetz esaten hola alden buruakin, Arantxa, Ni ez denbora dakit. guztian ari naiz ezetz egiten, baina alperrik ez daukat argumenturik, ez daukat, ez daukat, nik uste dut arriskatu beharra daukagula, ez da hainbeste, lege kontua, politika, itunen kontua, oso eszeptika naiz kontu horiekiko. Uste dut norbeak, bere esparru txikitik, jake txikia gean onartu dezagun, bere esparru txikitik, eman dezakela gaur egun ematen deun baino dexentez gehiago. Eta hartzaileak enamoratu esaten Joseanek, bueno, erakarri, ulertu hazi ze galtzen ari dian, pixkanaka, txikinaka, txikinaka, beharko ditugu 250 urte gehiago, baina bueno, 250 urte gehiago iraungo deuz. Edo desagertu, eh? Ba, bueno, ba, ez badu merezi, ba, desagertu ingo gea, eta zer, ez, Edo ez, zergatik txikitasunean eta enamoratuz eta lilduratuz, eta zergatik horiek bihotzerako balio digute, Bai. Baina igual bururako edo praktikarako ez hainbeste. Denak beharko ditugu, lilduratu bai, nik ez dut esaten politika bat zehatzago, zorrotzago, drastikoago egiteagatik. Liluratzen ez da nik segitu behar, eske ematen du, bada bat edo beste, ez denak egin beharko ditugu, eta hemen egin beharko dugu hitzarmen eta hola hitz horiek ematen dute guztiz politikoak direla, baina egin dezagun konpromiso handi bat hartu denon artean, eta denok egin beharko ditugu aurrerapenak, mejorak, hobekuntzak eta sakrifizio handiak. Baina egin beharko ditugu denok. Ez, eske hau egingo bagenu, nola esaten da, behartuta sentituko lirateke eta orduan uxatu egingo ditugu. Ez al dute behartzen kate guztietan hiztun proba bat pasatzea, eta zein uxatzen dute? Orduan, kontua da, egin behar ditugu ez bakarrik frogak, baizik eta ahaleginak eta erabaki irmoak, sendoak, zorrotzak, idatzi onartu eta bete. Hizkuntz froga bat pasatuta literaturzale kopurua 10 urte barru haziko da ikaragarri, osea, jarri dezatela Ez naiz horretaz ari, esan nahi dut, politika batzuk ere egin beharko dira, ez liluramendua, gure txikitasuna, horrek ez digu balio, horrek ere bai, baina horrek bakarrik ez. Bai, ni bat nator, eh? Bai, Olatzek azken aipamena eta gero galderen txanda hasiko dugu. Bat nator, horrek ere bai, baina horrek bakarrik ez, esan nahi dut. Nik Limurtzeaz ari gara. Bai, nik uste dut bakoitzak dagoen lekutik ardura hartu behar dugula, bakoitzak hemen dauzka bere eginkizunak eta bere funtzioak ekosistema horretan, eta bakoitzak ahalik eta ondoen egin behar duela berea, ez daukat, eta ahalik eta ondoen egiten dugun neurrian joango gara pixka bat ekarpen bat egiten, eta hori beharrezkoa da, baina nik uste dut horrekin batera beharrezkoa degula ekosistema osoa kontuan hartuta eta eragile bai zibilak, enpresak eta politikoak, instituzioak denok elkarrekin jardun behar dugula epe luzera begirako eta estrategia luzerako neurriak hartzen. Ituna dan, bueno, berdin zait zer den, baina era hortara funtzionatu behar dugula, zalantzarik ez daukat, gainerakoan arituko gea, bueno, gure irradiazio ahalmena, bueno, txiki-txikian hazten edo behar bada txikitzen gainera. Eta salto bat ematekotan, eta uste dut, bueno, egoerak garbi erakusten duela beharrezkoa degula salto kualitatibo bat, edo batera egiten dugu, eta batera diseinatu, pentsatu eta abiatzen dugu, edo bestela nik uste dut, benetan garai direnak baino oraindik zailagoak ikusiko ditugula. Bai, bai. Galderen txanda helduko da, eskerrak emango dizkiogu, txaloa joko dugu, airea mugituko dugu pixka bat. Mila esker, lagun. Galderen txanda duzue, eskua altxatu eta mikrofono hauxe bera helduko zaizue. Orduan, lasai altxa dezakezue eta lasai galdetu. Erantzunen bat bauka norbaitek? Esan behar nuen zenbat aurpegi ezagun eta zenbat aurpegi isil. Hor, bai, bai. Bai, eta aspalditik ari gara mahai gainean jartzen, gertatzen dena da ez dala heltzen inora. Hau da, lehen Olatzek Jalgi aipatu du, aipatu genezake aurretik geuk eta beste foro batzutan egon dira proposamenak mahai gainean. Proposamen hori zein da? Bueno, lehen aipatu dudan bezala, ulertzea ekosistema bat dala, Olatzek behin eta berriz esaten duen bezala, kulturgintza, euskal kulturgintza, eta gabezia batzu dituela. Lau esatearren, sorkuntza era sistematikoan lantzea, plaza fisiko eta virtualak bertoko produkzioarekin betetzea, komunikabideen bitartez helaraztea, hemen egiten duguna, guk egiten duguna eta transmititzea. Hezkuntza arautuan, seinez arautuan eta etxe giroan. Eta lau proposamen horiek ez ditut asmatu orain, aspalditik daude mahai gainean. Eta askok onartzen ditugu. Inork ez dio kontra egin horri. Eta gaur hemen egin dira interbentzio batzuk zentzu horretan. Eman zaio garrantzia ikusgarritasunari, irismenari, transmisioari, esaten dugu sorkuntza ez dagoela krisian, aspalditik ari gara esaten hori ez dela arazoa euskal kulturan. Nora doaz proposamen horiek? Zergatik ez ditugu aintzat hartzen eta ez ditugu mahai gainean jartzen eta eztabaidatzen, ez? Kultur politikak, hemen kultur politikak noski egon direla. Asimilazio erabateko kultur politikak egon dira, Frantzia eta Espainiaren aldetik, batez ere Nafarroan, Lapurdi, Baxi Nafarroa eta Xiberuan oso nabarmenak, eta EAen zeina ez dan bakarrik, osea, euskal kulturaren aitzindaria, emaitzek ez dute eman behar duguna, bistakoa da, evidentea da, eta onartzen ari gara, gaur ari gara hemen onartzen hori. Arazoa zein da orduan? Arazoa da ez garela jesartzen, eta zergatik ez gara egongo beken, Joxan, zergatik ez 6 urte, zeren bildur gara? Zergatik ez? Ez dut uste nik orain errua bota diezaiokegunik kulturgintzaren atomizazioari esanez, ez, antolatu zaitezte zuek beste era batera gurekin harreman eukitzeko, zergatik? Zergatik, igual 19. mendetik aldatu ez diren erakunde publiko batzuk aldatu behar dira. Igual alderdi politikoek ulertu behar dute beste kultur eragile bat direla eta nik dakidala kulturgintzatik inork ez die aitzindaritza, ez gidaritza eman. Igual hori aldatu behar da. Osea, hemen jende pila bat dago esku zabalik eta esanez, jesar gaitezen nahi duen orok denak batera. Euskal Herri osoan, osotik etorrita. Ze arazo daukagu horretarako? Hemen 4 urtetik 4 urtera kultur politika deitzen diren horiek aldatu egiten dira. Edo ez? Ez dira hainbeste aldatzen. Nola ez ez? Ez. Nola ez ez? Bai, aurreko legegintzalditik hona ez da aldatu, eta PS zegoenetik ez da aldatu. Behin eta berriro nik, eta nabarmendu nahi dut, hori EAEko politika dala. Eta euskal kultura hortik gehiago ere badela. Nahi nuke hori azpimarratu, baina parkatu, zutzea, baina eske proposamenak behin eta berriro ari gara egiten. Behin eta berriro azkeneko 10 urteetan, foro askotan, eta ildo berean doaz, ez dakit? Nik uste dut politikak, a ber, 4 urtetako ziklo horiek eragozpen handia dituzte, baina lau ez badia 5 dira, baina ziklo horiek egotearena nik hori defendatuko dut, ze uste dut importantea dela aldaketa horiek egotea. Kultur politiketan aldaketak ez dira hain fuerteak. Behintzat sorkuntzari edo kultur produkzioari dagokionean. Eta nik uste dut oro har, literatura edizioan dala, edo antzerkigintzan dala, edo zinemagintzan dala, badaola jarraikortasun bat azkeneko 3, 4, 5, legealdietan. Eta joten dala hori mugitzen poliki-poliki. Hain zuzen ere askotan legebiltzarrean esaten digute, eske zuek jarraipena besterik ez duzue egiten, jarraipena hautu bada, kasu hontan. Eta uste dut hori egiten dala, eta aldaketak egiten direla jendearekin hitz egin da, nun zehatu behar da, nun aldatu behar da, ze gauza berri jarri behar dian, eta bar. Beraz, ez dut uste 4 urtero zerotik hasten danik, oro har kultur politikak. Egongo dira gauza nabarmen batzuk, eta badao egia da politika ikusteko modu batean, eta politikari batzuena da nik zer egin dezaket, nerea dala esan dezakedana, eta hori egin beharko nuke presio sozial bat areagotu gertatu ez dadin. Hain zuzen jarraikortasuna izan dadin norberaren ekarri hori baino importanteagoa. Hori batetik. Beste alde batetik, esaten duzun, ez dakit, halako bilkura izugarri hori, bueno, nik ez dakitena oso ondo da ulertzen horrek hori nola antolatzen da, zein dan horren zensoa eta horrek ze ekarriko luke. Bilerak egiten dira etengabe, eta sektorearekin etengabe daude bilerak. Beste, ez dakit, halako asamblea general bat egin beharko litzakela, Orezbiko gainaki eztabaidatzen. Zein egon behar dun? Euskal kulturak, euskaraz egiten den kultura bakarrik bere propioa behar du mahai hori, edo Euskal Herrian egiten den kultura guztia zaigea, edo EAN, berdin zait. Eta ez baldin badugu horrela egiten, ikusi beharko genuke hizkuntzarena noaino iristen dan. Ze gauza batzuetan oso mistoa da, eta oso eztabaidakoa da, nun sartzen dugun, bai guztizko arteak, musika ez daukanean letrarik, eta bar, eta antzerkiaren, alderdi asko, eta asko. Beraz, nik uste zailtasuna planteamendu horrek ez daukala 4 puntuetan, dauka horrek egikaritzan. Zein behar, eta problema ez da bekera jotea, problema da astero bekera joan behar baldin badugu. Eta kontua da, horrelako superasamblea bat, mantendu daiteke iraunkorrean zer ekarriko luke. Eta nik hori ez dut ikusten dakar, ez dut ikusten nun dagon horren, eraginkortasuna. Ze, gaina 6 urte horietan mundua aldatuko da, oraindik eta askoz gehiago. Ba, gafa batik eta bizigean zurrunbiloagatik. Orduan, bueno, nik itunaren arazoen, problema hori ikusten dut batez ere. Eta nik esaten denean jendeak beste modu batean antolatu behar dugula, harreman hori sektorearekiko, eta sektoreak barrurako, eta sektoreak sektoreekiko, Nik esan sektoreak antolatu behar dugula, hor, antolatu behar duela, hori ezin duelako erakundeak egin, ezin duelako erakundeak esan horrela eta horrela eta horrela antolatuak behar duzue. Hori norberak antolatu behar du, baina atomizazio hori ikusi behar dugu arazo bezala. Eta nik uste dut atomizazio hortan kontuan hartu behar dugula, momentu hontan Euskal Herrian alor askotan euskeraz egiten diran gauzak izan dezaketela halako lidergo bat. Eta zinea da kasu bat. Eta nik uste dut alde hortatik, ze hauek, Moliartikoak orain erderaz egitearena ez dator goia irabazi dutelako, lehenagotik zeukaten asmo hori. Baina jende horrek, eta Otelmok edo Kixik edo hauek, erderazko zinegileekin batera bizi dira, programa askotan daude elkarrekin, eta horrek eman dio baita ere halako, bueno, aitortza bat, ez dira mundu bat aparte, ze aparte egon izan balera oso errez zokoratuko lirateke, oso errez baztertu litezke, eta hoi ezin dituzte baztertu. Ze Euskal Herrian gertatzen ari dan zinerik interesgarriena euskaraz gertatzen ari da. Eta daukate aitorpen hori sektore guztiarena. Nik uste dut hor nahastura hortan eta mundu nahasi hortan ikasi behar dugula aurre egiten. Ez gea arrain, ez gea hegazti, gea, bueno, gurea bezalako egoera batean anfibioak edo mutanteak, ez dakit. Baina mutazio hortan ikasi behar dugula. Eta orduan, atzera bueltatu nahi bat, esanaz, bildu gaitezen euskeraz egiten dugu bakarrik, bueno, ba, jende asko egiten du euskaraz eta erderaz, hasteko. Jende asko dago erderaz egiten duena, baina euskarazkoekin kolaboratzen duena. Jende asko dago hizkuntza ez duena bere jardunaren ardatz nagusi, ba, bere jarduna hori dalako. Bai, asko denok daukagu hizkuntza. da, eh? Beti du ardatz hizkuntza bere da. Baina beti daukat kulturan, edota eguneroko bizitzan, bai. Bueno, Beti da. zein izango lirateke kongresu horietara edo bilkura horietara edo bilduko genituzkenak? Eta hori izango litzake lehenengo eztabaida. Batzuk, baina euskarazko kulturaren legea egin beharko genike, ze bestela munduan beste inork ez dik egingo. Baina zer ez dut ikusten legea. Bai, euskarazko kulturak izan ditzan tresna batzuk, tresna, giltza batzuk, ateak ireki ahal izateko. Legea da arazo. Legeak ere bai. Legeak ere bai, ze legeak presupuestoak bideratzen dituzte, presupuestoen bitartez akzioak egiten dira, eta akzioen bitartez gauzak artikulatzen dira. Noski baietz, legea ez da ezeren giltza, baina legerik eza, bada giltzarik ez edukitzea. Orduan, euskerak egiten gaitu munduan berezi. Bestela, trenak egiten segi dezakegu, eta munduko izango gara berdin. Orain bagera munduko. Erderaren bitartez gara munduko. Baina euskeraz inork ez du egingo bertsotan. Munduko onenak gara eta txarrenak. Ba, euskerak ere behar du euskarazko kulturaren legea, bai, zertarako? Ba, behar duelako tresna bat artikulatzailea, presupuestablea, eta gai akzio asko egiteko, eta indarrak dinamizatzeko, noski behar dela legea. Legeak ez du ezertarako balio, denak ditzagun, baina kasualitatea da, hizkuntza guztiek legeak dituztela, eta kultura guztiek legeak dituztela. Baina euskarazko kulturarek ez daukagu legerik. Eta, joder, legearekin ez dugu ezer egiten. Bueno, ez legearekin bakarrik egingo dugu hori. Baina legea ere behar dugu, eta ez dugu egiten. Ai! Erabilera dela arazo. Gauza asko dira arazo, baina behintzat ez dezagun esan legeak ez duela ezer konpontzen. Ez, dena beharko dugu, baina legea ere bai. Beste galdera batentzat utziko dugu tartean, norbait baldin badago galdetu nahi duna zerbait. Ja denboraz kanpo gaude, baina motz egindako galderak erantzun motza izango duela promesa egiten dugu bostok. Bai. Galderaren bat. Ezin dut erantzun bere galdera? Ba, erantzun noski. Labur egiten baduzu hori zen konpromisoa. Ba, lehen bezala hori ere mahai gainean jarrita dago. Kultur ekosistema batean daude sortzaileak, antolatzaileak, hedabideak, transmisioaz arduratzen direnak eta zaleak, ba, horiek parte hartuko lukete. Euskal kulturarentzat estrategikoa zer den, mahai gainean jartzen, eztabaidatzen, adosten eta gauzatzen, hori da proposamena. Prozesu kooperatibo bat, baina aspaldikoa da, zergatik ez dugu horrela egingo. Bai. Eta behar bat, 6 urte esan dut esatearren, igual behar ditugu 2. Ze hemen oso jente prestatua dago horrelakoak antolatzen, eta beken antolatzen dituzte diru publikoarekin. Etengabe antolatzen dira horrelakoak. Kooperazio maila batera Hurbiltzen hasi beharko dugu. Ze, atomizazio hitzak erabiltzen ditugu, eta hori da, pues, zerbaiten seinale, eta da kooperazio maila bat oraindikan, nola esaten da, ba, ez dugulako mamitu o sustraitu, baina, jo, kooperatu beharko dugu. Ze batzuek sentipena dute, ba, urrun daudela, batzuk besteengandik, ez? Eta Josuk egiten zuen gero, ba, irudi grafiko sencillo hori, ba, nola denok batera, ba, ari geran disgregazio edo, urruntzen, motivazioan, lurraldean, nortasunean, eta bueno, pues, konpaktazio baterako, eta premia badaukagu, ba, kooperazio neurri batzuk hartu, bueno, pues, ez, konpromiso batzuk hartu beharko ditugu denon artean, ze, eske bestela, ba, disgregatze hori, ez, konpaktazioaren ahuntze hori, pues, berez gertatzen ari da eta gertatu, areagotu da. Bai, kooperatu beharko da. Dinot nik, eh? Beste galderarik ez badago, edo Olatz zerbait esan bazen? Ez, bueno, nik uste dut, benetan, ekosistema horren parte diren eragile guztiek eta instituzioak eta alderdi politikoak barne sartzen ditut, argi balute eta ados bageunde, kulturak bestelako zentralidade bat izan behar duela eta gizarte eredu horrekin bat gatozela, ados gaudela, eta nik benetan zalantza ditut erantzuna alde guztietatik hori horrela denik. Hortan ados bageunde, nik uste dut metodologian eta egiteko moduetan asmatu beharko genukeela. Gaur egun, hori gainditzeko moduak egon behar dute. Gehiago iruditzen zait, bueno, benetan, ba, lehen aipatu dudana, ez da? Ia benetan gizarte eredu hori eta ia kulturari zentralidade hori emateko borondaterik dagoen edo ez dagoen. Eta benetan sinisten dugun hortan edo ez dugun sinisten. Edo apaingarri garen edo beste zer garen. Eta behin galdera horri erantzungo bagenio eta arduraz erantzungo bagenio, iruditzen zait bestea aspektu tekniko bat dala eta asmatu beharko genukeela, horri erantzuna ematen, ez da. Txalo mordo bat zuentzat ere galderengatik eta lau hizlariei Jakinin eta Loreak hitz egingo du. Bueno, ba, hementxe bukatuko dugu, eskerrik asko, Gorka, Joxan, Olatz, Arantxa, Iñigo eta Josuri, zuen, en fin, hemen zuen argumentazioak eta ekartzeagatik, zuei ere bai etortzeagatik, jakin dezazuen hurrengo jakin zenbakiak jasoko duela jardunaldi honek eman duena, eta gehiago beraz, eztabaidak, segiko du. Mila esker. Ondo egon gaituko. Bueno, baina.